Jokin beste puntu bat eta pixkat agian blokeka goazen ez eta arrisko heldu badiegu, gero aukere iriki badiegu pixkat instituzio aldetik gehiago ero begiratuta, herri mailari dagokionez ekosozialismotik zer edo ze analisi egiteko labur-labur. Ba, bueno, nik uste, bueno, lehen aipatu dugu planifikazioaren ideia, ez? Baina nik uste planifikazioa bakarrik ez toala inora eta behar duela ere pultsu herritar nabarmen bat, ez? Eta, bueno, pixkat berreskuratuko nuke autonomia ekonomiko eta sozialaren ideia, ez? Nolabait kontrabotere ekosozial bat eraikitzearen premia jarriko nuke mai gainean, adibide bezala hartzeko, ez? Ba, jakinik herri industrial bat garela, ez? Eta trantsizio ekosoziala egin behar dugula, ez? Zer egingo dugu, ez? Milaka industria lanposturekin, ez? Hau da, nik uste hori ez dala bakarrik gobernuen gain edo enpresen gain laga behar den edo sindikatuen gain ardura bat, eta herri mugimendutik ere badagokigula alternatibak pentsatzea, ezta? Eta hor badago esperientzia bat, GKN-ren esperientzia Florentziako hirigunean, ba bueno, egintzen zituzten autogintzarako piezak eta funts putre batek kaleratu zituen langileak, ezta? Eta orduan hasi ziren ba langileak inguruko talde ekologista, feminista eta barrekin elkarlanean, ba, fabrikari erabilera berritu bat eman nahian, edo ba, produkzio prozesu berriak martxan jartzen ba, parametro jasangarrien barruan, nolabait fabrika berrartzen komunitate bezala, ez, izan dadila espazio bat, ba, ez duena bakarrik balio ekonomikoa sortuko, baizik balio soziala ere bai, eta uste dut, ba, horrelako esperientzietan begira jarri behar dugula, ez? Eta badakit hemen ere Lab sindikatua eta ari direla Mekaner izeneko enpresa batean ere, ba bueno, pixkat trantsizio ekosoziala industriatik pentsatzen, ez? Nolabait behetik berrindustrializatzen, ez? Goitik etorretako politikak izan beharrean, ba behetik, ez? Herritik ateratzen alternatiba hori. Eta uste dut horrek sortzen duela segurtasuna, ez? Jendeari esaten diozula, ez? Guk alternatiba bat ere eskaintzen dugu, ez? Nola biziko garen, ze lan jango dugun, ez dugu holako gauza garrantzitsuekin jolasten, ez? Gu ere kezkatzen garen inguruan. Eta uste dut horrelako alternatibak pentsatuz eta biderkatuz, ba, hariko ginela jartzen esperientziaren lurraldean adibide pragmatikoak, ez? Bale, hau nola egingo dugu. Eta, bueno, erakutzi ere, agian iritzi publikoaren aurrean, ba, egingarria dela eta ekonomikoki bideragarria ere, naiz eta onartu, ba, margen ekonomikoa, oza, etekin ekonomikoa murriztuko dela, ez? Ba, etekin soziala irabazi, ez? Gero, ala ere, herri mugimenduentzako ez dugu esango garaik, hobenak, bizi ditugunik, eta bada, bueno, ez egite kezka, baina analizatzeko moduko puntu bat iruditzen zait, eta horrekin lotuta bai igual lan arloan eta norberari pertsonalki ere eragiten dion, arlo horietan bai hortik kanpokoetan ze ba, egitura maila lortu daitezken, ez? Eta kontrabotereak deitu dituzun horiek antolatzeko lekuak ea nun dauden, ea ze aukera dituzten ere, ba, geroz eta espazio gutxiago ikusten dielako, geroz eta igual talde autonomo gutxiago daudela ikusi daitekelako, militantziak hor ze leku duen, ez? Lortzen genuelako lanpostua kolokan daukazunean, bai, baina hortik kanpo den horretan, ba, norbera zailtzeko ze leku dagoen, talde estrategia batzuk, zabalagok bizi, beste bizi egitura batzuk pentsatuko dituztenak, eta agian ez zuzenki ekosozialismoarekin lerratuta egongo direnak, baina oinarrian ban komun morloa dituzten horiek nun geratzen diren, nun arinkatzen diren, nun landu daitezkeen, ez? Ba, uste, espazio libre horiek galtzeak bai izan ditzakela, ba, arazo izan daitekela momentu batean ere. Bai, bai, bueno, nik eituko nuke agian
transizio ekosozialak eskatzen duen bezala esku hartzen lokal bat, ez, eta agian talde hauen indartze bat noski eskertzekoa izango litzateke. Nik uste dut eskatzen duela ere artikulazio bat goitik, ez? Hau da, jakinda ere Euskal Herri mailan ba herri txikia garela, ez? Eta hau arazo global izugarri erraldoia dela. Ez, batek pentsatu lezake, jo, baina guk egiten duguna egiten dugula ere, ez, gure inpaktua minimoa izango da, ez? Ordan nik uste dut, bai hor jauzi bat emon beharra dagoela, eta pizkat aliantzak sortu ere beste herri, beste nazio, eta beste mugimendu batzuetatik, agian beste kultura politiko batzuetatik datozenak, baina uste dut, ba, pizkat maila globalago batean edo erantzun bat, erantzun antolatu bat, eman dezaken proiektuetan parte hartu behar dugula. Eta hori badakit ez dela bat ere erreza, ez? Bueno, azteko ba, urruntasun kulturalagatik, baina, bueno, gero ere, badaudelako agian historikoki, ez dakit mugimendu ezberdinen artean egon diren gatazkak, ezin ikusiak eta kontraesanak, baina, bueno, nik gehituko nuke, ez? Egoera hain da larria, ez? Hain da beharrezkoa, antolakuntza sare horien existentzia, bagian motxila historiko batzuk kendu eta aliantza horien alde apustu bat egin beharko genukela. Pixka bat bide hortatik esaten duen, badulako eredu gehiago, baditugulako, bueno, internazionalki izan daiteke, baita gertuago ere, baina ez duela zertan ematen duelako proiektu bat abiatzen duzunean, edalako mugimendu bat martxan jartzen duzunean, zuz izango zarela liderra eta zure esku kontrola itzazkezun eremu batzuetan gertatuko diren gauzak izango direla, ez? Eta, bueno, ba, igual, bala modua eta garaia ere hortik pixka bat, lehen ere ala funtzionatu izan delako, ez? Hortik pixka bat ateratzen diren espazio batzuetatik ere ulertzeko, naiz eta zure eskumenekoak ez izan, ba, gutxi gehiago, oinarri aman komun batetik lanean ari direla, eta, bueno, ba, olako pixkate balorean jartzeagatik edo aukera posible bezala ere identifikatu daitezkelako. Eta gero bai mugimendu herritarrei dagokionez, atera nahi nizun gaia, azkeneko urtetan edo pixka bat aipatu izan delako eta hor lau jauzi ekosoziala ere sortu zen, hegoaldean, maila, bueno, nazionalean, hegoaldean behintzat behartzelako mugimendu bat, horren premia ikusi zelako, iparraldean bizi dago, eta bueno, ibilbide luzeagoa dauka. Ba, bueno, horrek ez duela kentzen, herri-zerri badaudela beste hainbat ekimen, ez, hori ongi jakingo dezuzuk, baina, bueno, pixkat, hoien funtzioa, hoien bere izgarria bada, tokian tokiko mugimenduak izatea, eta agian, gaieko sozialetan, eta maila nazionaleko proposamenetan zailak dira bere horretan txertatzen, baina, bueno, hoien lana ere, hoien inorri lanak askorako eman dezakela, ez? Eta uste badala askotan kezkatik bizi ditugun hoiek, ba, ikusteko zenbat jende dagoen mobilizatuta, zenbat jende mobilizatu izan den, zen nolako mobilizazioak egin diren, ba, badela, pixkat indar erakustaldi ere izan daitekeela, eta ikusteko zenbat jende dagoen implikatuta, zenbat dagoen sensibilizatuta, eta hori uste alde, aldeko puntu bat dela, zait. Bai, bueno, nik, bueno, balioan jarriko nuke, ez, Euskal Herrian, badagoela herri ekimenean tradizioa handia, eta noski ez gatoz gu, ez, desvalorizatzera, orain arte egindako guztia, ez, nolabait hori balioan jarri eta aitortu beharra dago noski, baietz, baina, bueno, pixkate, jauzi horretan, ez, eta gehan jauziko sozialak ere izena oso ondo jarria dauka, ez, oza, iraganera begiratzea garrantzitsua da, baina baita ere, ez, bilatzea hor gaurko bulkada berriak edo, ez, indarra piztu dezaketen elementuak, ez, ez begiratzea, ba, iragan, ez, ba, jo, begira, larogei garren hamarkadan ze borroka zegoen, ez, borroka tradizio zegoen, haian, gure belaunaldiak ere, ez, bizi izan du hori, ez, ba, pixkate, nola baiteko desintegrazio bat, edo, ez, desaretze bat, eta, ba, nik uste dut ez dela begiratu behar iraganera, ez, ba, begira ze kontrabotere indartxua zegoen da orain
ze garai ilunak, ez? Baizik eta, ba, bueno, begiratu ba, izan zena bezala eta han bilatu, ba, ez? Ari bat, gaur egunean ere birkonektatu daitekena eta indarra egin dezakeena. Zen ikuste gai honek badaukala elementu bat ba, beste gai batzuk agian ez daukatena, ez? Eta da nolabait etorkizunaren ideia, ez? Etorkizuna egongo ote den, ez? Pizka dramatiko jarrita, baino nire desan gazte jendeak ba, izan ezkertiarra edo eskuinekoa edo berdin zait, bai interpretatu dezakela, jo, pizkat belaunaldi austura batetik aurreko belaunaldiak bizi izan diren moduak izorratuko digu guri, gure etorkizuna, ez? Eta nik uste dut hori argudio oso potentea dela, ez? Desberdin funtzionatuko duena sektore sozialen arabera eta bar, baina dela elementu berri bat, orain arte herri mugimenduak ba, agian izan ez duena, ez? Mugimendutan ere ikusten duzu austura hori? Nola? Mugimenduetan, herri mugimenduetan ere ikusten duzu austura hori izan daitekela edo iraganera begira egotearen mamu hori? Bueno, nik uste badagoela, ez? Pixkat agian iritzi zabaldu bat, ba, ez, ba, herri mugimendua gero ez da ulago dagoela, ez bakarrik Euskal Herrian, baizik Europa mailan ez gertatzen ari den prozesu bat dela, eta gainera ikusten badugu, ba, lehen itzaketan genuen fasismoaren gorakada, ez, nola aireren gobernuetara iristen, azkena Argentinan, ez, asteburu, aurreko asteburuan ikusi genuen bezala, bueno, nik uste badagoela olako etxipen kolektibo bat edo, baina ez dut uste, errealitatearekin, oso ongi zeratzen denik, ez? Egokitzen denik. Uste dut, badaudela sareak, badagoela jendea, badagoela ilusioa, badagoela esperantza, ez? Nolabait, indar handia egiteko, ez bakarrik Euskal Herrian, baizik nazioartean.